doktorea da, soziologian. Beka batekin ibili zen Aidajon, baita ere euskal kulturari buruz, euskaldunon balorei, euskarari, hizkuntzei buruz ere zenbait ikerketa, artikulu eta liburu egin izan ditu. Pertsona polifazetikoa da, hainbat zentzutan, metodologiari buruz ere argitaratu du gutxienez liburu bat. Mikel Zarate saiakera saria irabazi zuen, Arabako Foru Aldundiaren Bezerro de Bengoa saria ere bai. Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea dugu gaur egun eta ja duela hainbat urte, eta izan zen ere Eusko Jaurlaritzako Unibertsitate zuzendaria. Euskal Herriko Unibertsitatean bertan gizakiarekin lotutako ikerketarako etika batzordeko kidea da. Eta bistan dauenez pertsona argia, langilea eta morru gehien ematen diana oraindik hain gaztea. Ez dakipa. Besterik gabe Patxi, aurrera. Bueno, eskerrik asko Iñaki eta eskerrik asko aukera hau emateagatik, ezta? Bueno, nik nire gogoeta galdera batetik abiatzen dut, ezta? Hizkuntza bizikidetza sozialaren zutabietariko bat dela kontuan hartuta, nola ahuldu hizkuntza gatazka edo bardina esan da, ezta? Nola hobeagotu hizkuntza bizikidetza. Eta bueno, galdera honi erantzuteko edo galdera bi hauei erantzuteko edo honen inguruan gogoeta egiteko nik autu teoriko bat egin dut. Eta hain zuzen ere egin dudan autu teorikoa da hizkuntza gatazkaren teorietan oinarritzea. Hain zuzen ere, bueno, beste teoria batzuk edo beste oinarri teoriko batzuk ematen digutena ahaztu gabe eta horien garrantzia gutxitu gabe, esan nahiko nukena da gatazkaren teoriek oinarri egokia ematen digutela gaur egun hizkuntza komunitateen artean, Euskal Herrian ditugun hizkuntza komunitateen artean bizi ditugun tentsioak ulertzeko. Baita ere, gatazkaren teoriak ematen diguna da, oinarri teoriko on bat etikak zertan lagundu dezakeen nolabait gatazka hori ahultzeko. Eta, bueno, esan bezala, hizkuntza gatazkaren teorietan oinarritzen naiz. Eta hizkuntza gatazkaren teoriek zer esaten dute? Bueno, bi hizkuntza ukipenean daudenean, hauen arteko desoreka, gatazka edo lehia sortzen dela. Hizkuntza bakoitzak funtzio edo eta erabilera eremu berriak eskuratu nahi izaten dituelako edo eta lehendik dituenak babestu edo eta edatu. Eta bueno, hor hainbat autore daude, baieztapen hau oinarritzen dutenak edo era honetako baieztapenak egin dituztenak, aipatzearren, hor dauzkagu Fishman bera edo Molla edo Txepetx. Beraz, hizkuntza gatazkaren teorietatik abiatzen gara. Eta nire ustez Euskal Herrian ere hizkuntza gatazka bat bizi dugu. Elebitasun desorekatu bat daukagu, hizkuntza komunitateen artean mendekotasun harremanak daude, eta Txepetxek erabili zuen kontzeptua erabiliz, diglosia glotofagikoa daukagula esango nuke. Eta hizkuntza gatazka hau egunerokotasunaren arlo askotan agertzen da. Baina bereziki sortzen duena da honek herritarren artean diskurtso kontrajarriak. Hau da, menderatutako hizkuntzarekin identifikatzen direnek eta menderatzailea den hizkuntzarekin identifikatzen direnek modu kontrajarrian definitzen dute realitate soziolinguistikoa. Eta egiten dituzten diagnostikoak ere guztiz desberdinak dira. Egia esan hau ez da berria. 16. mendean gutxienez ja bat zeuden euskararen inguruko diskurtso kontrajarriak. Euskara ez jakinen basatien hizkuntza eskultoa esaten zutenen aurrean, Andrés de Poza edo Esteban Garibay edo Manuel de Larramendik argi adierazi zuten, euskararen balioa aldarrikatu zuten, ezta? Egia esan era askotako eraldaketak eta formulazioak izan dituzte euskararen inguruko diskurtsoak, baina gaur egunera arte heldu zaizkigula iruditzen zaizkit. Eta hain zuzen ere gaur egun oraindik ere bi diskurtso nagusi daudela euskararen inguruan esango nuke. Euskararen aldeko diskurtsoa eta euskararen aurkakoa. Eusko Jaurlaritzako prospekzio soziologikoen kabineteak egin zuen ikerketaren arabera, ikerketa horretan argi ikus ditzakegu bi kultura
hauek zer adierazten duten. Eta ez dut denbora gehiegirik pasatuko hemen, baina nik uste denok ulertzen dugula euskaren aldekoek gutxi gora bera zer planteatzen duten, diru publiko gehiago behar dela, etorkizunean euskeraz bakarrik edo euskaraz orain baino gehiago, lanpostu batzuetan euskara exigitu beharra, komunikazio behar berrietarako, euskaran aldeko neurriak ez dutela jendea diskriminatzen, eta diskurtso honen aurrean da, eta gauza askoz gehiago, hemen laburpen txiki bat egiten ari naiz, baina aurkakoek argi dago, diru gehiagorik ez, hainbeste alegin ez du merezi, gaztelania eta inglesa jakitea garrantzitsuagoa da, euskara abertzaleen kontua da, eta abar, ez naiz luzetuko. Interesatzen zaidana, azpimarratzea, bi diskurtso kontrajarri daudela momentu honetan gure herrian. Onartzen dut, bi diskurtso hauen azpian ñabardurak daudela, ikuspuntu desberdinak daudela, iritzi desberdinak daudela, hau da, ez dira diskurtso monolitikoak. Egin dudana da, zentzu beberiarreko tipo idealak sortu ditut. Hain zuzen ere muturretara joanez, nik uste realitate bat hobeto ezagutu genezakelako. Hau da, diskurtso dikotomia hau agertuz nik uste hobeto ulertzen dara gaur egun Euskal Herrian bizi ditugun mendekotasun harremanak ulertzeko. Dikotomia honetan oinarrituta iruditzen zait posible dela hizkuntza komun bat sortzea. Hizkuntz komun bat sortzea ikerketak egiterakoan edo honen inguruan gogoeta egiterakoan. Uste dut gure realitate soziolinguistikoari buruz ondorioak ateratzeko aukera ematen digula. Eta iruditzen zait, diskurtso dikotomiko hauetan oinarrituta hipotesi egokiak egin daitezkela ikerketarako. Hizkuntza gatazkaren teorietan oinarritu naizela esan dut. Horrek ez du esan nahi nahitez onartu behar dugunik, hizkuntza bat desagertuko denik eta besteak gailenduko direnik. Nire ustez gatazka saihestezina bada ere, hau da, gatazka maila bat beti izango dugu gure herrian, interesak ere desberdinak direlako, hizkuntz komunitateen interesak desberdinak direlako gatazka beti izango dugu, baina gatazka hori posible da ahultzea. Nola ahuldu edo, nola lortu, pixka bat egoera hobeagotzea, bizikidetza hobeagotzea. Alde batetik nik uste, arau, lege edo politika argiak behar ditugula. Gatazkaren teorikoek esaten duten bezala, gatazka duten komunitateen arteko lehia txikiagotu egin daiteke gatazka arautzen bada. Ezinbestekoa daukagu gatazka arautzea. Edo beste berba batzuekin esan da. Gatazkan dauden hizkuntza komunitateak elkarrengandik aldentzen diena onartzen badute eta elkarrekiko harremanetan arau komun batzuk onartzen eta errespetatzen badituzte. Arauak beharrezkoak ditugu. Nire benetako galdera da, baina arauak sortuko ditugu, baina nola egin arau hauek errespetatzeko, nola egin arau hauek barneratzeko. Eta oinarri bat izan daiteke balioetikoen aldeko, balioetikoetan oinarritutako diskurtso baten alde egitea. Non bilatu oinarri bat, hizkuntz komunitate bi hauek arauak errespetatzeko, arauak onartzeko. Aukera bat izan daiteke balioetikoetan oinarritzea. Eta hain zuzen ere, iruditzen zaizkit, arau horiek barneratzeko lau balioetiko direla garrantzitsuak. Lau balioetiko hauek dira egia, askatasuna, errespetua, tolerantzia eta justizia. Labur esan da, zer esan genezake egiari buruz, balio hauetaz hitz egiten denean modu oso abstraktuan hitz egiten da, ezta? Eta luze joango nitzateke nik zer ulertzen dudan bakoitzarekin, baina ideia batzuk emango ditut. Egiari buruz hitz egiten dena, zer esan nahi dut? Hizkuntza gatazkaren oinarrean nire ustez, errealitateari buruzko diskurtso, hitz, definizio eta kontzeptu desberdinak daude. Nik uste kontzeptuak argitu behar ditugula. Eta, ez dut adibide askorik emango, baina batzuentzat normalizazioa dena, beste batzuentzat diskriminazioa da, euskara abertzaleena da, ez da abertzaleena, eta baita ikerketa munduan ere, ez da, hor definizioak eta kontzeptuak zehaztu behar ditugu eta bateratu behar ditugula iruditzen zaizkit. Egiaren izenean, gezurren, esamesen eta aurreritziaren aurka egin behar dugu. Esan dudana, ez da, kontzeptuen esanaia bateratu edo eta adostu behar dira.
Nire ustez, hizkuntzen egoerari buruzko eta zehazki euskararen inguruan dauden datuak gehiago plazaratu behar dira. Eta gizarte erakunde publikoek zen gizarte eragileek hizkuntzen bizi duten errealitateari buruz orain egiten duten baino pedagogia gehiago egin behar dutela iruditzen zait. Bueno, eta askatasunaren izenean onartuko dugu batzuk erdaraz bizitzen jarraituko dutela, hau da, erdararen aldeko autua egingo dutela, erderaz hitz egitengo dutela seme-alabekin, onartu beharko dugu ere elebitasun sozial orekatua lortzea oso zaila izango dela eta elebitasun desorekatu batekin bizitzen jarraitu beharko dugula, eta onartu beharko dugu ere maila handiago edo txikiagoko gatazkekin eta hizkuntzen inguruko eztabaida ideologiko politikoekin bizitzen jarraitu beharko dugula. Hain zuzen ere, lehen esan dudan bezala, gatazka gure gizarteetatik desagertzea ezinezkoa delako, gatazkarekin bizitzen ikasi beharko dugulako. Dena dela, eta eskubide individual batzuk egon daitezkela onartuta ere, edo batzuk euren eskubide hori erabilita beraien seme-alabekin erderaz egingo dutela, edo erderaren aldeko autua egingo dutela onartuta ere, niretzako ezin dira eskubide kolektiboak ahantzi. Eta, nola lortu nolabaiteko oreka, ez da eskubide individual eta eskubide kolektibo hauen arteko oreka, ez da? Aukera bat izan daiteke, hizkuntzen inguruan sortzen diren arau, irizpide, eskakizun edo eta praktika linguistikoak egoera soziolinguistikoaren arabera egokitzea, hau da, euskaldunen portzentaiaren arabera. Eta baita hizkuntza politika ere, ez da? Askotan ni Leharti baino eskualdean bizi naiz, edo aspaldian ikusi ditugu zenbait udaletxek zer nolako arazoak izan dituzten euskeraz bizitzeko, ez da? Nik uste askatasunaren izenean autu hori onartu egin beharko litzatekela, eta baita hizkuntza politikak edo baita arauak ere agian egokitu egoera soziolinguistikoaren arabera. Errespetua tolerantziaren izenean, galderak, ez da? Nola errespetatu zonalde euskaldunean biziten erdaldunaren hizkuntza eskubideak? Edo nola errespetatu euskara hutsez bizitzea erabaki duen udalerri baten eskubidea? Ez dakit, igual bide bat izan daiteke egoera soziolinguistikoaren araberako erabakiak hartzea. Eta gero iruditzen zait ere, errespetua edo tolerantziaren izenean ezinbestekoa dela euskaldunak eta erdaldunak ezagutzeko ekimenak martxan jartzea. Iruditzen zait, hainbat ikerketetan ikusi dudan bezala, batzuen eta besten hartzeko ezagutza txikia dela. Eta azkenik, justizia, ez da, justizia aipatzen denean, eta euskeraz badago, esaera bat esaten duena, bakoitzari berea da zuzenbidea, ez da. Justizia egitea ez da desberdina dena berdin tratatzea, baizik eta aula edo eta behar izana duena laguntzea. Hizkuntza gatazka gainditzeko nire ustez ezinbestekoa da justizia komutatiboaren kontzeptua barneratzea. Hizkuntza bakoitzari bere egoeraren arabera lagundu behar zaio eta ez dituen berezitasunen arabera. Laburbilduz eta ondorio gisa esan nahiko nukeena da gatazka bat daukagu Euskal Herrian, bi hizkuntza komunitate dauzkagu eta gatazka hau arintzeko, gatazka hau ahultzeko arauak behar ditugu, politikak behar ditugu, baina arau hauek errespetatzeko eta barneratzeko eta sortzen diren politika linguistikoak ere errespetatzeko eta barneratzeko balio etikoek zerbait ona eman diezaguketela hori ahalbidetzeko. Eskerrik asko. Lehen esan bezala, argia, langile, gaztea eta zintxoa. Denborarekin ere ezin hobeto jokatu duta. Txanda, galderarik. Joseba. Inork ez duela aprobetxatzen. Nik galdera bat bakarrikinko, eta ez dut iritzirik emango, hizkuntz gatazka da eta diskurso kontrajarriak daude, edo proiektok politiko kontrajarriak dira eta ondorioz hizkuntzaren inguruko diskurso ideologia politiko bat dagoen atzetik? Bai, ni pentsatzen dut bai. Eta orduan soluzioa da korra ere baretu behar da? Joseba, barkatu, igual, altxatzen bazara itzeiterakoan, ze ematen du seinalea galdu egiten dela. Esan nahi nuna zen, hizkuntz gatazka baldin bada, gatazka handiago baten
ondorioa edo emaitza, hizkuntz gatazka jetxi daiteke, ahuldu daiteke, kontrajarria dauden bi proiektuen arteko talka konpondu gabe? Ba, ez nik Igual ez uste, da egia, bai, nik uste hizkuntz gatazka bat badagoela eta oinarrian baduela oinarri ideologiko politiko bat. Eta, bueno, nik uste faktore askok eragiten duela, baina noski gatazka politiko hori konponduta nik uste konponduko litzakela beste gatazka edo behintzat asko lagunduko lukela. Galdera, gehiagorik. Bai, Iñaki, hortik. Ez dakit, ni azken bi interbentzioekin oso ados nagoen ez dakit. Katalunian gatazka politiko izugarria daukagu momentu honetan, baina hizkuntzaren alorrean adostasun maila izugarria handia dago, mutur batzuk kenduta. Orduan, ondorio da, ez da ondorio, edo bi arazo desberdin dira, edo historia kontua da. Katalunian historia badao hizkuntzarekiko Euskal Herrian ez dagona burgesien aldetik eta bar. Ez dakit, nik ez dut egin garbi ikusten. Bueno, nik sortu dudan, ikuspuntu beberiarreko tipo ideal biak, ez da muturretan dauden bi hoietan oinarritu naiz, eta nire ustez hor bi mutur hoietan badaude oinarri ideologiko politiko bat badago, eta horrek eragina duela iruditzen zait, gure kasuan behintzat. Txanda. Nik neuk egingo dizu galdera bat jendeak pentsatzen duen bitartean. Egia aitortzen duzu, baina nork bere egia. Nola arbitratzen da hori, nola kudeatzen da hori? Ja, nik ere ez daukat erantzunik, ze nik ere, egin dudan diskurtsoa da, euskaldun baten diskurtsoa da, ez da? Eta, da nire egia. Nola lortzen dugun horre erdibidea, ez dakit esan dut, gauza batzuk esan ditut, pixkat topikoak dira, elkarre ezagutu beharra dagoela, ze ikerketa batzuetan ikusi dut ere, erdal munduak euskalduni buruz oso gutxi dakiela, ez da? Eta horrek lagundu dezake, ez da? Nire burura etortzen zait, lehen aipatu izan den autoritate baten figura. Egia asko egonda, gehiengo batek edo irtenbide bila adostasun batea iristeko, batek ezarri beharko du nola baiteko neurria edo parametro batzuk edo zerbait, ez dakit. Bai, ez dakit, baina, bueno, autoritate hori nor da, ez da, edo zein da, ez dakit. Animo. Azken galdera. Bueno, eskerrik asko, Patxi, eta txanda, horrengo hori. Eguerdion, deneri. Ola Saltuna soziolinguistika klostereko teknikaria da eta Euskal Herriko kale neurketaren zuzendaria. Zientzia politikoetan eta soziologian lizientziatua EHU eta Italiako Unibertsitate della Calabrian. Uste dut denek inkesta soziolinguistiko horiek ezagutzen dituzuela. Galdera da, zenbat erabiltzen da Euskara kalean. Erabilera baita, ziur aski, hizkuntza baten egoeraren adierazlerik garrantzitsuena. Ikerketa horien berezitasuna batez ere metodologian dago. Izan ere, behaketa bidez jasotzen dira datuak. Inkesta horietan, informazioa ez da aitortua, inkestatzailea kalean hizkuntzen ahozko erabilera biltzen ditu,
eta subjektibotasunak ez lezake eragin emaitzetan. Zoin dira inkesta horien erronkak, emaitzak eta erabileran eragiten duten faktoreak erakutsi ondoan, hau da, Olatzek aurkeztuko diguna bederatzi proposamenekin. Olatz, zure hitza. Eskerrik asko Batitu, eskerrik asko Euskaltzaindiari. Orain botako ditudan ideia hauek zuekin partekatzeko aukera emateagatik. Eta Batituk aipatu du pixka bat, nire aurkezpenak 3 zati izango ditu, eta lehenengoa izango da zuzen kokatzeko euskararen egoera zertan dan, diagnosi bat egiteko kale neurketa izango da erabiliko dudan ikerketa oinarrian ikerketaren emaitza nagusik azkar pasako ditu, denbora gutxi daukat. Bigarrenean izango da pixka bat erabilera horretan zein faktorek eragiten duten orokorrean azaldu, eta hirugarren satia hain zuzen, etorkizuneko erronka proposamen batzuk botako ditut. Hiru sati horiek. Hasteko euskararen egoeraren diagnosia egiteko Batituk esan bezala erabiliko dudan ikerketa segurazki gehientsunok ezagutuko dezute, kale neurketa, erabileraren kale neurketa da, eta hor kalean behatzen dira nolabait hiztunek zein hizkuntza erabiltzen duten, behaketa bidez jasotzen da, kalean entzuten da iren hizkuntzak euskeraz diren, gazteleraz hegoaldean, frantsesez iparraldean diren, eta beste hirugarren multzoa izango litzake, beste hizkuntzetan gertatzen diren hizkuntzak kuantifikatzea. Ibilbide luzeko ikerketa da, 89an egin zen lehenengo edizioa, 80. hamarkadan Siadekok Iñaki Larrañagaren eskutik sortutako metodoa erabilizan. Ondorengo ediziotan nolabait metodologiak izan du garapen bat eta moldaketa hobekuntza batzuk, baina oinarrian 80. hamarkadan sortutako ikerketa metodoa da. Eta geroztik 89an Euskal Kulturaren batzordetik egin zen lehenengo neurketa, horri ibili ziren Xabier Isasi, Txillardegi, Iñaki Martínez de Luna, Iñaki Marko, hemen batzuk bazabiltzate. Lehenengo edizio horretan, eta 4-5 urtean behin errepikatu da, 6 elkarteak errepikatu zuen, orain klusterrak egiten du neurketa, eta 7. aurten izango da. 2016an, iraila urrian, izango dugu 7. edizioa eta datu berriak. Besterik gabe, dimensioa edo tamaina ikusteko 360.000 hiztunen informazioa jasotzen da, izugarria da, ez dugu ezagutzen halako ikerketarik, halako muestra, halako lagina handiarekin, eta horrek aukera ematen du, Euskal Herri mailako datua izatea, lurraldekako datua izatea, eskualde batzuk, baina ez udalerri mailakoak. Udalerri mailako datuak besterik gabe datua izateko, hortarako neurtu behar dugu ordu gehiago, elkarrizketa gehiago, baina geroz eta gehiago dira metodologia honen bidez neurketak egiten dituzten udalerriak. Asko egiten dira, ja. Lehenengo datua Euskal Herri mailan datua izango litzateke entzundako 100 elkarrizketatik 13 izan dira euskeraz. 83 gazteleraz frantsesez eta 100 datu orokorra, eta 4 beste hizkuntzetan. Esan behar da, hori da azken 2011ko datu orokorra, baina ikusten da lurraldeka ezberdintasun handiak daudela. Gipuzkoan erabilera altuena da, 133, Bizkaian 109, Nafarroa iparraldean 106 eta Araba 104. 113, baina 113 horrek bere horretan ez du gauza gehiegi esaten, lurraldeka egoera oso ezberdina baita. Hori da 2011ko datua, baina zei argazki atera genuen 89 hartan, duela 22 urte. Bilakaera, ikusten bada, hori Euskal Herriko bilakaera da, bi
2,5 puntu gora egin du 89tik. Hau da, 89an 10,8ko erabilera jaso genuen, orduan datua pixka bada, motel, gora, eta azken urtetan trabatu edo bere horretan dago, eta esan daiteke 2006tik 11 ere zerbait jetxi dela. Hortxe, akats tartea mantendu, zehose jetxi, hortxe dago. Baina hori datu orokorra, ze gertatu da lurraldeka, egoera ezberdina daude, eta bilakaera hori nolabait ilustratu beharko bagenu paisaia edo mendiekin, 3 aukera horiek, 3 irudi horiek ditugu. Lautada erabilera ez gora ez bera, gutxi gora bera daukagu Araba, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian. Ipar Euskal Herriko datuak 3 lurraldeak batuta eman behar ditugu, bestela ez daukagulako nahikoa muestrarik. Puntu bat gora bera, 22 urtetan, hortxe, planoa dago kale erabilera. Gipuzkoan, lehenengo irudia, mendi malda gora izango litzateke, etengabe gora egin du erabilerak, 89an 123 eta 10 puntu gora egin du azken neurketan. Bizkaian aldiz, abiada motelagoan gora egin zuen zertxo bait, 97an bitarten, baina ondoren trabatu da batez ere 2006an eta azken 2006a bitarte eta azken 5 urtetan zertxo bait bere egin du. Eta horrek nolabait baldintzatu du lehen ikusi dugun Euskal Herriko kurba orokor hori, azken batean Bizkaian bizi baita biztanleriaren proportzio handi bat. Datuak adintaldeka aztertzen baditugu, aurrek hitz egiten dute euskeraz gehien, lehenengo grafikoa da 2011koa eta bigarrena lehenengo neurketa. Azken argazkia da aurrek hitz egiten dute gehien, gazteek ondoren, helduek eta azkenik adinekoak. Hizkuntza berreskuratzeari begira beraz, urrenkera egokiena lortu da, eta hori ezan lortu, egoera hori ez genuen 89an. 89an bai, aurren erabilera zen altuena, baina oso tarte txikiekin bigarren adinekoak daude. Eta segurazki hori egin bagenu duela 30-35 urte, adinekoak izango genituzke lehenengo posizioan, nola da. Beraz, euskararen erabilera gaztetu egin dela esan daiteke. Eta lurralde guztietan gertatu da hori, hau da, aur gazte eta helduetan gora egitea eta adinekoetan bera, oroar EAen, hemen ikusten da Euskal Herriko lurralde guztiak batuta, bataz beste, aurre gazteak eta helduek gehiago erabiltzen dute, eta adinekoek bera egin dute, neurri batian ulergarria da, multzo hori demografikoki aldatu dalako, elebidunen kopuruak bera egin dulako adinekoen artean. Adinekoak 65 urtetik gorakoak dira. Bilakaera hori orduan, oroar gertatu da, salbuespenak Araban, helduen erabilera egonkor dago 22 urtetan, eta horregatik Araban ikusi dugu lautadaren irudia. Nafarroan aurretan bera egin du, eta hori kezkagarria da, ikusiko dugu zer gertatzen den aurtengo neurketan. Gazteetan eta helduetan egonkor mantendu da, eta iparraldean helduen adintaldean bera egin du. Aipagarria da, iparraldean aurre eta gazteetan gora egin duela 22 urtetan, 22 urtetan, 93ko datua da iparraldekoa, lehenengo neurketa horretan iparraldean mostra txikia jaso zalako, baina 93tik honea, 93an aurrak 5% erabilera jaso genuen, eta oraingo azkenekoan 2011an 10%. Eta gazteetan 3tik 7%. Hori importantea da, nolabait gora egin izana. Datu desente daude, baina diagnosiaren atalau bukatzeko azkenekoa
aztertu dugun aldagai nolabait determinantena edo gehien eragiten duena haurren presentzia da. Egin zana zan, azken 2 neurketetan, egin da elkarrizketak banatu 3 multzotan. Batetik, haurrak bakarrik dauden elkarrizketak, bigarrena da nagusiak bakarrik, nagusiak dira gazte heldu edo adinekoak, eta 3. multzoak nahastuta daudenean. Hor grafikoan ikusten dezute, haurrak eta nagusiak elkarrekin daudenean jasotzen dira erabilera daturik altuenak, eta aldea ikusten dezue nabarmena da, hori da kolore berdea. Salbuespena Gipuzkoan, haurrak eta nagusiak elkarrekin aritu, edo haurrak bakarrik aritu, erabilera antzekoa da. Diagnosiari dagokionez, gero norbaitek nahi badu datu zehatzen bat edo, berriro bueltatuko gera zenbakietara, baina bigarren zatira pasa nahiko nuke. Hortarako erabilera honetan, kale erabilera saritu gera, baina oro har zerk eragiten du ahozko erabileran. 3. puntura pasatzeko zer hobetu behar da, zein da erronka erabilera horrek gora egiteko. Hortarako, Iñaki Martínez de Lunaren marko teorikoa erabili dut, eta oso baliagarria da guretzat nolabait faktore horiek multzokatzeko. 3 dimensio planteatzen ditu berak, erabilera erdigunean, eta badira faktoreak norbanakoari dagozkionak, eta hemen aipatu dira, kafe aurretik, eta hainbat faktore, gaitasun erlatiboa, erabileraren motivazioa, beharra ere hemen egongo litzateke, norbanakoak daukan beharra hizkuntza horretan egiteko edo ez. Bigarren multzoa, dimensio mikrosoziala edo hurbileko taldea deitu diot, hor egongo liratezke, faktore taldeko, hurbileko taldean faktoreak alegia. Elebidunen dentsitatea, zenbat euskaldun ditudanik inguruan, zein da gure arteko harreman sarea, normalizazio planak lan munduan, zer aukera dudanik taldean, ere badago sustatze lanik nire hurbileko taldean, eta 3. blokea gizartea, dimentsio makrosoziala, leheno Iñakik aipatzen zuen globalizazioa, lege estatusa, hizkuntza politika, gizarte babesa diskurtsoak, patxiaritu da zerbait horretaz, eta tartean izango genuke input mediatiko kulturalak. Pixkat bloke horiek ditugu, hori oso orokorra da. Horretan oinarritu naiz, erronkak planteatzeko, proposamen bat egiteko, faktoreak multzokatzeko erabilitako diagrama bera erabilidet, eta 9 proposamen planteatzen dira. Hortarako egin dudana da, batetik kale neurketako emaitza kaleratu zirenean, monografiko bat aldizkarian, monografiko bat egin zen, 84. alean, eta hor hainbat adituk, eta hemen ere batzuk zaudete, Iker Martínez de Lagos, Mertxe Mujika, Iñaki, hainbat ideia bota ziren. Orduan, jaso ditut ideia batzuk, Patxik ere idatzizun, eta gero osatu dut, klusterrak azken urtetan daraman, ikerketa lerro ezberdinetan ateratako ondorioekin. Lehenengoa litzake, hor berezia da hau, eta hola markatua dago gezia, lehenengo erronka gehiago ikerketarako planteamentua da. Hau da, ikerkuntzan dihar dugun ontzat, nire ustez garrantzitsua diran 3 ideia. Bat, bizitzaren zikloaren hipotesia. Iñaki Jurrebasok, kale neurketaren datuak eta inkesta soziolinguistikoari buruzko datuak erkatu zituen, aztertu zituen, hori artikulu hori ere bat aldizkarian dago, eta nolabait bere hipotesi bat izan zen, bizitzan zehar, hiztunak baditugula lau mugimendu, mugimendu izena erabiltzen zuen, 4 une nolabait esatearren. Bata da nerabezarora iristea erdarara, edo gaztelerara, edo frantsesera,
hurbiltzeko joera badago, 12-18 urte hoietan, eta hori nahiko entzuna da, baina badago berak planteatzen zuen beste hipotesi bat, bigarren une bat da adineko zahartzaroan 50 urtetik gorako une horretan, badagola ere masa bat, norbait, 50 urtetik gora adineko ez, adin horretan, nolabait badagola ere erdararako joera bat, eta hori berria da. Orduan, garrantzitsua litzake ikerketari begira hipotesi horrekin lan egitea edo gutxinez aztertzea, hala dan edo ez. Bigarren planteamentua da hizkuntza gaitasunaren kategorizazio berria. Jon Emiren Hernandezek hitz egin du honi buruz, ez digu balio garai batean erabiltze genuen euskaldunen tipologiak. Euskalduna da edo ez da. Osea, gaur egun egoera hori asko aldatu da, ez naiz gehiegi luzatuko, baina planteatzen dute kontinunaren ideia, hor hizkuntza hiztunen, euskaldunen definitzeko tipologia berri bat behar dugu. Eta hirugarren litzake gaztei ahotsa ematea. Hainbat eta klusterran egiten ditugun hainbat ikerketetan eta entzuten da geroz eta gehiago gaztei buruz ari etengabe, baina ez diegu hautsik ematen, eta importantea da hori ikerketa kualitatiboekin edo dena delakoekin. Bigarren erronka, ahozko jardunean trebatzeko formazioa landu eta eskaini. Hizkuntza erabilera ez da hizkuntza ezagutzeatik besterik gabe eratortzen, eta hori etengabe entzun dugu goiz guztian zehar. Eta gainera lehen aldiz, euskaldunen artean, erdal elebidunak dira gehiengoak. Ahozko komunikazioa berariaz lantzea importantea iruditzen zaigu, eta fokoa nolabait bi gizataldeetan jartzea. Bat, hiztunengan, alegia, nolabait kontuan izatea nola hitz egin behar den komunikazioa freskoagoa, jario erresagoa izan dadin. Ez du balio, gazteekin biraoak ikasteko, biraoen zerrenda bat, edo piropoen zerrenda bat eman, eta kitxo, testu ingurua eman behar zaie gazteei, nolabait komunikazioa, ahozko komunikazio hori landu behar da. Eta bigarrena ere da hezitzaileengan fokoa jarrita. Nolabait, nola sortu dezakete hezitzaileek, ikastetxean irakasleek, egoera komunikatibo ezberdinak gazteek hitz egin dezaten. Horri buruz ere badago iaz ateratako monografiko oso interesgarri bat, ahozko komunikazioa eskolan, Josune Zabala lankideak eta Ines Gartziak EHUko irakasleak nolabait koordinatutakoa, urteak daramatzate lan hori egiten eta interesgarria da eta gure ustez kontuan hartzeko ahozko komunikazio hori ere landu daitekela eta oso gutxi egin degula hortan. Bigarren dimensioan, hurbileko taldean, hirugarren erronka litzake helduek haurrei eta nerabei erabilera esparruak eskaintzea. Nolabait, helduek kontziente izan behar dugu, bai haurrak eta gurasoek, haurrak eskolatzen ditugu, baina eskolaz kanpo ere badagu ardura bat nolabait aukera izan dezaten erabilera hori praktikara eramateko. Bada isialdian, garrantzitsua da begiralearen ezagutza, zein autu edo zein erabilera duen eta bar. Eta gainera, nolabait kontziente itea helduek beraien hizkuntza praktikak garrantzia handia duela. Lehengoko datua erreparatuta aurren presentziaren eragina. Aurran nerabe izatera pasatzen denean, nolabait helduen mundura hurbiltzen denean, barneratzen duena da praktika komunikatiboa erderaz da, helduentzat. Eta hori nolabait hori erreproduzitzen da, horrek badu eragin bat. Horrekin lotuta dago, laugarren erronka, kirol antolatuan hizkuntza irizpideak eskatzearena, aisialdia orobar izan zitekeen, baina kirola aukeratu dut, ikusten degulako kirol arloan,
aur pila bat mugitzen da oro har, jardun ezberdinetan, eta bertako federazio klubek eta ez dute apenas hizkuntza irizpiderik, ez gazte jardungo duten entrenatzaile edo begirale aurrek duten ezagutza mailarekiko eta areta gutxiago erabilerarekiko. Orduan, esparru hori lantzea importantea da. Bosgarren erronka adinekoen artean erabilera sustatzeko ekimenak, hori Patxi Juaristik bat aldizkarian aipatzen zuen, nolabait ikusi dugu adinekoen artean erabilerak bera egin duela, kale neurketako datuei erreparatuta, egia da arrazoi demografikoak badaudela, baina berak aipatzen zuen adinekoen artean apenas dagola erabilera sustatzeko ekimenik, etorkizunean kontutan hartzeko erronka gisa jaso dugu hori ere. 6. erronka, eta lan mundura zehatzago etorrita, hizkuntza ohiturak aldatzeko irizpideak sozializatu eta landu behar dira. Erronka hau pixka bat, normalkuntza planez oro harritz egin dezakegu lan munduan, baina erdigunean hizkuntza ohituren aldaketa jarri nahiko nuke, azken urte hauetan Pello Jauregik lehen aipatu da, Pello Jauregin eskutik klusterrean aldaitz proiektuen hizkuntza ohiturak aldatzeko metodologia bat sortu da, EUSLE metodologia, eta emaitza oso positiboak eman ditu, hizkuntza aldaketei begira. Bai, erdaraz hitz egiteko ohitura zuten euskaldunetan, eta baita euskaldun pasiboak elkarrizketa elebidunetara edo asimetrikoetara ekartzeko. 7. erronka, lan munduan hizkuntza lidergoaren garrantziaz jabetzea, eta hau ere proiektu baten ari dator, Eralan 3 proiektuan ondorio bat erabileran eragiten duten faktore garrantzitsu bat tokian tokiko liderraren hizkuntza portaera dela jaso zen, eta garrantzitsua iruditzen zaigu horretaz jabetzea, eta liderrekin positiboki nolabait eragiteko metodologiak sortu eta implementatzea. Bukatzeko, azkeneko dimensioa makrosoziala gizartea, 8. erronka azalpena handirik beharreztuna, lanbide heziketa euskaldun du, Mertxe Mujikak aipatzen zuen bere artikuluan, eta 9. Gizarte babesa, faktore horretan, tokian tokiko euskarari prestigioa ematea. Esan dugu, Bizkaian, euskararen kare erabilerak azken 5 urtetan beherakada gertatu dela, eta horrek eragin duela nolabait Euskal Herrian orokorrean gertatu dena. Ale honetan ere, Iñaki Martínez de Lunak planteatzen zuen, jaitsiera horren faktore bat izan zitekeela, Bizkaian euskararen aldaerek euskara batuarekin duten distantzia, eta aldaera horiei prestigioa ematea litzatekeela, hori litzateke azken proposamena, Iñakik planteatzen zuen hipotesitik jasota. Horiek dira proposamenak, kontuan hartu beharrekoak hipotesi gisa edo gutxienez hausnarketarako eta eztabaidarako gure ustez baliagarriak izan daitezkenak. Esker Oratz. Galderarik balin bada, orain, 5 minuta. Egunon. Moleno ere buru ez dut orkestu Iñaki Irazabalbiti, euskaltzain burgazlea, euskaltzalea eta saltxeroa. Hola zozu interesgarriak eritu dezkite indituzun 9 proposamen horiek. Ez da horreza ba. Holatz oso interesgarria eritu dezkite indituzun 9 proposamen horiek, baina honit bai somatu duela zozerren falta. Ez da epaminik egon euskarazko espazio komunikatibo baten beharra. Alegia, gure gizarteak, gero eta input gehiago jasotzen du komunikabideen bitartez, maila guztietan, eguneroko bizitzan, eta ez dago Euskal Herrian euskarazko espazio komunikatibo
egoki bat antolatuta nolabait gure espesto horrek guztien beharrak asetuko lituzkenak. Eta pentsatzen esaterako haur eta gazten eta dauzkaten informazioa, komunikazioa jasotzeko ohituren inguruan, ez? Internet, gesteain edukiak eta horiek ikusteak, eta nik uste horren inguruko goeta handi bat eta sakon bat egin barko genukela. Bai, ados nago. Nik uste dut hori ere esparru lan egin beharreko esparru interesgarria dela. Aukeraketa bat egin behar zen, eta, bueno, pixka bat hasieran aipatu dut, oinarri bat hartu behar genuen, eta egin detena da, nagusiki aipatzen diren faktoreak kale neurketako emaitzen azterketen arira, eta pixka bat azken urtetan klusterrak daraman ikerketa hildoak edo eman dituen ondorioak. Baina, bai, nik uste eta osatu behar dela jakina. Agurtzan elordu naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea eta Euskaltzendiko Euskara Batzordeko kidea. Ni baukat kaldera bat aprobat metodologian ikuspegietik, ez? Kale neurketa esaten zu, baina eman dituzun neurri guztiak ez da dira kalean. Oran, kalea zer da? Esan nahi dut, da eremu publikoa, orduan medioen kasua ere zartuko litzateke horrez, zer da kalea, hori da nire zera. Eta apur bat, asaltzen badiguzu metodologia hori zertan datzan, alegia, zer egiten da, ipintzen da mikrofono bat kalean, hori, apur bat harrituko liguke kale zera kontzeptu hori. Bale. Kalean egiten dira neurketak eta datua jasotzen dira entzun, eta jasotzen da entzundan elkarrizketa hori zein hizkuntzetan, gazteleraz, euskeraz, gaztelera frantsesez, euskeraz, edo beste hizkuntza batean izan dan, eta gero hiztunaren ezaugarri batzu jasotzen dira. Hiztunari ezer galdetu gabe guk jaso ditzazkegun datuak dira. Oso importantea da hiztuna ez konturatzea behatua danik. Orduan jaso dezakegu adina, eta hortarako egiten ditu 4 adin multzo, 2-15, 2-14, 24, 25, 75 gora, sexua eta gero tartean aurrak dauden edo ez. Hori da jasotzen dana. Kalea, eta zer da kalea? Kalea egiten deguna da udalerri, Euskal Herri mailan 2011an 97 udalerri neurtu ziren, eta udalerri bakoitzan ibilbide batzuk zehazten dira, ibilbide horiek dira kaleri jendetsuenak, guk behar dugu elkarrizketa ahalik eta gehien jaso. Eta kalea, gure ustez, erabilera mota hori bada, erabilera ez espontaneo bada, normalean lagunen artean, familikoen artean ematen den erabilera bat da, nun jarri dezakegu beste esparruetatik, beste esparru, bai lan munduan, edo jasotzen dugun biltzen duen espazio bada. Osea, espazio ezberdinen nolabait, hori bada zerbait espontaneoa, zerbait naturala, eta interbentzio, zaila duena interbentzioa kalean. Osea, hor nolabait emaitza horiek adierazten dute beste lanean dezun, ze joera dezun, ze jarrera daun, ze normalkuntza planik emandan edo ez, hor kalean hori guztia islatzen du. Kalean entzun eta... Ez dira hor kalekoak. Orduan, uler dezakedana da, pentsatzen duzuela, horrek gero eragina izango duela kalean. Hori da. Bai? Bai, ados. Bai. Bitxori delgu, lehen hitz egin dut, noizbait horatzekin ere hitz egin dut, ni hasieratik oso mesfidatia izan naiz kale neurketekin, eta oso mesfidatia 2012ko datuak nola zabaldu ziren, galtzen ari gara erabilera, oso geizkigoa, zerbait gertatzen zen, nor dabil gaur kalean, pixka bat agurtzan eren hildotik, nire usterako proportziotan eta dabiltza edadeko ezagite zeia dinetatik eta etorkinak. Eta
umeak eta gazteak eta nire ustea da, zean orden. Nola liteke datu horiek txarrak izatea eta nik nire belarrian, Gipuzkoan bizi naiz eta gizar, baina erkidego autonomoan banabil, nik askoz euskara gehiago entzuten dut, oain dela 30 urte baino, oain dela 20 urte baino, oain dela 10 urte baino. Ez dut esaten Nafarroan, ez dut esaten Nafarroan, ez mistoan eta ez hegoaldean, ez da ere iparraldean, baina EAen nola lik zerbaitek metodologian uste dut ekin digula akatxe edo, bueno, neurtzen dugula gauza oso mugatuak. Ez dakit. Metodologiak bere irizpideak ditu, datuak oso koherentea dira, ez bakarrik kale neurketakin, baizik lehen aipatu dudan Iñaki Jurrebasok egindako azterketa inkesta soziolinguistikoekin, ikusten zen datuak oso bat datorrela. Ez da erabilera bera, ze inkesta soziolinguistikoan erabilera etxean jasotzen da, erabilera lagun artean galdetu egiten da, baina gero korrelazio handia dago bi ikerketen artean. Hori da, nolabait gure ustez sendostasuna ematen dion arrazoi bat, eta bestea da, esan da bezala, 6 puntu ditugu, eta 6 puntu horiek badute nolabait joera bat, eta bueno, Azken galdera edo iritzia. Bai, ez, solatzi metodologia zorrotza da. Tartean ibili nintzen, baina bueno. Esan nahi dute oso zehaztuta dago kale erabilera zirkuitoa eta eragiten duten faktoreak baita aste egunetan hautatu egiten dira. Orduan, siadekotik eta luze erabilitakoa eta hori da bat eta bigarrena baliotasuna eta fidagarritasuna kontrastatuta daude. Olatzek esan ditu bota ditu datu batzuk, baina niretzat funtsezkoena da eta Txiardegiren eredu matematikoa aplikatuaz erabilera isotropikoa udalerri horietan eta kale neurketan hau da, eredu teoriko baten bitartez aurreikusten diren erabilera tasak eta empirikoki neurtzen direnak bat datoz. Eta Txiardegiren eredu matematikoa soziolinguistika ezagutzen baldin baduzue, oso xe egindakoa, erabilera isotropikoa da azken buru hauzaz edo zoriz erabil daitekenak gizarte gizan multzo batean, zenbatekoa izan daiteke, ezagutzen baldin badugu zenbat euskaldun dauden udalerri horietan, eta neurri horiek bat datoz. Beraz, nik uste pertzepzioa edo hautematea bit horrek izan dezakena, azken 20 urteotan euskaldunen artean bizi bada, bere arazoa izango da. Baina, empirikoak neurtu daitekena eta eredu teorikoak kasu honetan bat etortzeak metodologiari bermea ematen diote. Ez. Mire esker. Baimena puntetxo bat egiteko emaitzen inguruan, batxitxu? Nik interpretazio demolinguistiko bat ingo nuke horren harira eta da egia da, emaitza eta ikerketa mota diferentetan, gazteak eta umeek gehiago erabiltzen dutele. Zergatik emaitza orokorretan ez da islatzen, bat justu neurketa egin zen urte horietan, 2011an hain zuzen, etorkinen etorrera oso potentea zen momentu hortan, eta etorkinek denbora asko ematen dute kalean. Eta beste bat, biztanleriaren piramidearena. Aurrak eta gazteak askoz gehiago hitz eginda ere, pisu erlatibo gutxi dute biztanlerian, eta orduan beraien erabilera altuago lausotua gelditzen da, helduen dimentsio handian. Mire esker.
Bere nahi, temporalizazioa aldan parazia ipinizu, eta temporalizazioa eten. Nik neu pasatzeko... Bueno, ez dela nazera ingo dut. Ederki, goaz pixkanaka aurrera gaurko goiz honetan. Bueno, niri dagokit Bikain Urkidi aurkeztea. Bera Lemoizko Euskal Girotze barnetik egiti dator. Bikain lehen hezkuntzako diplomatua eta gizarte eta kultura antropologiako lizentziatua da. 2006tik ari da hezkuntzan lanean, lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan, eta 2012tik aipaturiko Lemoizko barnetegi horretan. Lemoizko barnetegia Euskal Girotze barnetegi bada, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza saila dituen 5 barnetegietako bat, eta hain zuzen ere barnetegi horietan 8 eta 13 urteko ikasleekin lan egiten dute, euskaren erabilera eta euskaren aldeko motivazioa areagotu nahian. Hortik, esperientzia horretatik egingo digu gaur bere ekarpena, eta beraz, berandu goazenez zurea daitu. Eskerrik asko. Bueno, etengabe mantentzen den gauza bakarra aldaketa da. Nik aldatu dezakedan jarrera bakarra nire jarrera da. Eta honan ator striptiz bat proposatzera, eta koherentea izateko lehenengo prenda neronek kenduko dut, noski. Horrela sortu daitekelako iraultza eta uina jarreren aldaketetan. Egia esan sentitzen naiz, etorkizunean bezala, hemen izarra asko daude, eta etorkizuna dela uste dut hau, izan ere 2017ko bertsolari txapelketa nagusiko finalean bezala sentitzen naiz, 8 irlari eta tartean ni. Hausnarketa da gaia, hausnarketa bidea eta hausnarketa helburua. Ekingo diogu. Gure lanari buruz luze hitz egin genezake, baina gaur hona gatoz ekarpentxo bat egitera eta izenburuan irakurri duzuen bezala jartzen duen hori pixka bat azaltzera, metodologia azaltzera. Web horri horretan .net edo .eusen agertzen den metodologia txosten hori azaltzera. Modu eragingarriago eta eramangarriago batetan azalduko dut. Eta kontutan izan behar dena da, berak Ibonek azaldu duen bezala, lehen eta bigarren hezkuntzako lehen ziklotik abiatzen garela. Baina uste dugu hau, edo gutxienez uste dut, hau zabaldu daitekela jendarte osora eta arlo zein leku guztietara azken batean. Txosten metodologikoak 4 atal ditu, eta beraz 4 neurri ezberdinetan, hemen bertsozale asko dagoenez, bertso batzuk botaz hasiko gara, jarraituko dugu ondoren sorpresaren batekin, eta ipuintxo labur batekin bukatuko dugu. Diapositibetan antzeko zerbait jartzen du. Euskararekikoak eraldatu nahirik, eraldaketa horrek ez du presiorik, zalantza onartu bai, baina ez beldurrik, esperimentazioz lanean bustirik, barnetegian ez da falta aukerarik, barnetegian ez da falta aukerarik. Sentitu bizi esan, eman aditzera, goazen oiek denak elkarri lotzera. Pertsonak ez du egiten horrela atzera, azke sentituzkero hobeda aukera, garrantzitsuena da hartzen den jarrera, garrantzitsuena da hartzen den jarrera.
Barnetegian hausnarketari ematen zaio pixua, sari zigorren ordez guk bertan ematen dugu musua. Emozionalki aldaketa bat sakonki esanguratsua. Zutabea da hemen guretzat eraldatze prozesua. Zutabea da hemen guretzat eraldatze prozesua. Taldeak eta taldekideek elkarrentzako eragin, bi horietan eragiteko haien zenbat alegin, sentitu eta bizitakoa baikorki euskararekin. Metodologi berezia da, ekin hausnartuta ekin. Metodologi berezia da, ekin hausnartuta ekin. Eredu bihurtzea dugu orea, ilusioa, poza, grina, umorea, pazientzia handia eta adorea, ondo zaintzeko, ai, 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 daukagun lorea. Barrutik hitz eginez, beldur denak lotzen, lotxarik ez da behar oiukatu ozen, konektatu nahi dugu konfiantza sortzen, hurbiltasun giroa, ai, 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 ea dugun lortzen. Gure ahalmena da nahiko mugatua, hitz gutxiago egin ez da pekatua, ikasleak entzun da ta hartu datua, pertsona den bezala, ai, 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 errespetatua. Ikaslea ez dugu gurekin ahula, kritikak onartzeko nahia badugula, bihotza zabaltzeak balio digula, gatazkak normal hartu, ai, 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 hori da formula. Garratza bezain osasuntxua izan daiteke limoia, osotasuna begiratzeko badugu jada sasoia. Pertsona batzuk euskararekin sentitzen dute pozoia, pozoiatera behar diegu ulertuaz arrazoia, epaitu gabe goxo-goxoki sortuz denentzat gidoia, sortuz denentzat gidoia. Talde osoan eragin nahi da, baita norbanakoetan, sentimentuan dago gakoa, pertsonaren jarreretan. Urte askotxo daramatzagu
erabileraren ketan, derrigorrean eginaraziz, eta ondoren penetan, orain arteko estrategia, ez da egon bihotzetan, ez da egon bihotzetan. Bueno, bertsoak bukatuta. Galderaz josiko zaituztet, hausnarketa baita bidea, gaia eta helburua. Zer ikusten duzue? Neska gaztea ikusten duzue? Andres Zaharra ikusten duzue? Non? Nola? Zertan jarri dugu arreta? Zertan jartzen dugu arreta, normalean? Beste zerbaitetan jarriko bagenu arreta? Ikuspegia aldatzen saiatuko bagina? Adostuko bagenu, non jarri arreta? Adostuko bagenu, nola ikusi? Zer ikusi? Zergatik ikusi? Zertarako ikusi? Zer ikusten dugu? Zer ikusi nahi dugu? Nola? Zergatik, zertarako? Talmud aipatzen dut hor, jartzen duen bezala, ez ditugu gauzak diren moduan ikusten, gu garen moduan baizik. Gu konfiantza badugu, norbaitek konfiantza hori jasoko du. Garen hori transmititzen dugu, ispiluen jolasa edo metafora. Errealitatearen pertzepzioa anitzak daude. Bakoitzak bere ikuspuntua du eta errespetatu egin behar da. Dena erlatiboa denez, ez gara hain epaileak izan behar. Ez gara inor baino gorago jartzeko. Berago ere ez, baina gorago ere ez. Norbaitek Andres Zaharra eta emakume gaztea biak ikusten ditu? Denek? Biak daude. Hori da horko errealitatea. Eta hirugarren bat ere ikusten dela, esango banizue? Sinesten didazue? Konfiantzari bai nigan? Zergatik? Zergatik ez? Zenbaterainoko konfiantza daukazue? Hirugarren bat agertzen da, ala ez? Errealitate bat, baina gutxienez bi errealitate ere badira. Edo gehiago, agian oraindik inork bat emate egongo da, ez duena ikusi bat ere ez. Edo behar bada imaginatu du beste zerbait. Ilusio optikoa. Ilusio optikoak. Ez alda hau gure eguneroko errealitatea. Ez ote gara guk ikusten dugun horretan tematzen, bestei ikusarazi nahian, konbentzitu nahian, okerragoa izan daitekena inposatu, behartu nahian. Ez algara tematzen sarri errealitatearen alde bat, gure aldea, alde bakarra azpimarratzen? Nola sentitzen gara? Nola sentitu daiteke demagun, hemengo guztiok ikusten duzuela emakume zaharra, eta pertsona batek emakume gazte ikusten duela. Nola sentitu daiteke? Sentitu daiteke bakarrik egon gabe, edo bakarrik egon da, igual ez da sentitzen bakarrik. Eta ezer ez duenak ikusten, nola sentitu daiteke? Ez da berdina gertatzen hizkuntzekin, gure kasuan euskararekin? Ez alzaigu berdina gertatzen euskaldunoi. Ez aldugu nahi gure mundu ikuskera, demagun euskaltzalea, besteen gainetik ezarri. Zeren truke? Empatikoa gara? Ez aldugu onartu sama handiegia? Pentsatzen ote dugu besteengan? Arrazoia izatea nahikoa da? Justifikatu ahal izatea nahikoa da? Nola kudeatzen ditugu gure sentimentuak? Kudeatzen ditugu? Eta besteenak? Zer eragin dute sentimentuek? Edozein ekintzetan, hitzetan, hausnarketetan, pentsaketetan, sentimentuan bertan, jarreretan. Aipatu da, behin baino gehiagotan, garrantzitsua galderak egiten jarraitzea da zioen Einsteinek. Barnetegietan,
emozioen kudeaketa ezinbestekoa, lehentasunezkoa eta zutabea dela uste dugu. Horregatik egiten dugu goxotasunaren pedagogia. Hau guztia, lehen esan bezala, beste bizitzako beste edozein arlo edo leku edo nora eraman daiteke. Uste dugu eraman beharko genukeela. Emozioak gurekin datoz. Kudeatu ala ez. Baina ezetza ezinezkoa da derrigorrean gaude kudeatzen. Ez ikusiarena ere egiten dugunean, kudeaketa modu bat da. Ukatzen dugunean ere bai. Horregatik, uste dut, eta orain gutxienez nire izenean hitz egingo dut, kudeaketa emozional propioa egin behar dugula lehendabizi, gure emozioak kudeatuta soilik iritsi gaitezkelako besteen emozioak ulertzera edo ulertu nahi izatera edo kontutan izatera, empatizatzera eta arduratzera zer esanik ez. Demagun barnetegietan gure kasua dela, bai? Emozioek indar handia dute. Bizitzan bezala. Gakoa da hezkuntza emozionala eta hori ondo kudeatzeko gure indar emozionala garatu egin behar dugu, indartu. Hezkuntza leku guztietan dagoenez, hau dena hezkuntza mota guztietara nola zabaldu daiteke? Lehenbizi formalera, baina gero ez formalera eta informalera. Posible da? Hau guztia filosofia bat da. Zoriontsu bizi nahi izatea ere filosofia bat den bezala. Guztiok daukagu bizi ikuspegi edo bizi filosofia bat. Batzutan batzuk ukatu arren. Ez aldira esanguratsuak, bezain ederrak, horrelako esaldi filosofikoak. Bukatzeko ipuin polit baten funtsa bakarrik kontatuko dizuet denporagatik. Duela urte batzuk, naturako izaki guztiek bilera garrantzitsu bat egin zuten. Naskatuta zeudelako pertsonarekin. Natura guztia suntzitzen ari ziren. Berau kontutan hartu gabe. Horregatik bilera luze hartan, pertsona nola zigortu pentsatu zuten. Zer kenduko diogu? Zer egingo diogu? Zigorretan pentsatzen. Era guztietako ideien artean, bat nagusitu zen azkenean, hau erabaki zuten. Unibertso osoko izaki jakintsuenak, hauxe esan zuen. Badakit, zoriontasuna kenduko diegu. Bai, idea ona. Zoriontasuna kentzen badiegu, naturaren eta haien esklabu bihurtuko dira. Baina leku guztietan miatuko dute, non gordeko dugu? Aurkitu egingo dute, horrelakoak dira pertsonak, bere egoiak izateaz aparte. Aurkitu egingo dute. Jakintsuak berriro ere, barre bat egin eta esan zuen. Lasai, nik badakit eta. Inoiz bururatuko esaien leku batetan gordeko diegu. Bihotzean gordeko diegu zoriontasuna. Arituko dira mendietan, itsasoan, erreketan, edozein lekutan bilatzen, baina ez dute bilatuko bereko igiekiak direlako. Bai, oso ondo. Oraindik ere 2016an zoriontasunaren bila gabiltza. Kanpoan, diruan, ez dakin non, bestean, hizkuntzan. Aritu bila. Besteak daude, ja. Bez, oraindik ez dut aurkitu. Zoriontasuna gakoa da. Hori da ipuin honen helmuga. Eta ipuin hau sartzeko kalabasan, elefantea bihotza zan. Bihotzari esker bizi gara, bihotzarekin bizi gara. Eta ondorioz, bihotza leku guztietara daramagu. Bakarrik gaudenan ere, bihotzarekin gaude. Eskolan, lanean, etxean, komunean, haserre gaudenean, triste, pozik, zoriontzu, alai. Horixe da ipuinaren helmuga. Galdera da, zoriontasuna nahi dugu? Zer da zoriontasuna? Non dago zoriontasuna? Euskarak zoriontsu egiten gaitu?
egin behar gaitu, egin behar ditu. Euskarak, pertsonok ditugun beste gauza guztiekin gertatzen den bezala, zoriontasunean lagundu egin behar digu. Lagundu. Zoriontasuna emozioen kudeaketa egokitik dator. Eta atxikimendu emozional baikor, baina libreki egindako hautua da. Erabaki bat da. Nik zoriontsu izan nahi dut. Nik euskaraz bizi nahi dut. Erabaki bat. Ez da besterik. Aipatu nahi nuke bakarrik kontzeptu bat falta mota duana gaur hemen, eta da hizkuntza ekologia. Eskubideak gora eta eskubideak bera, baina pertsona norbanakoen eskubideak ala taldekoak dira lehenago. Eta hizkuntza ekologia, ekosistema zaintzeko eta kontzeptu hori ulertzen dugu. Eraman behar dugu hizkuntzara eta kontutan izan hizkuntzaren ekologia kontzeptua. Abesti batek esaten duen bezala, jende zoriontsua herri libre batean. Bihotz-bihotzez, eskerrik asko eta gora bihotzak. Osondo bikain, mila esker, zure ekarpena gurekin konpartitzeagatik. Galderetarako pare bat 3 minutu baditugu, nahi duena bertsotan egin ere badu aukera horretarako. Emozioan kudeaketa ze lasai geratu nahi zen. Ez, bueno, hola xutziko dugu orduan, mila esker bikain. Bai, zuei. Egunon guztioi, urrengo hizlaria Josu Baleño Pizarro dugu, Zumaiarra, informatikan lizentziatua, urtetan Eluiar Fundazioan lan egindakoa, batez ere Eleka hizkuntza ingeniaritzako sailean, eta fundazioaren barruan berrikuntza eta proiektuen zuzendaritza eraman du. Gaur datorkigu Euskara eta Internet 8. lurraldea konkistatzen izeneko azalpenarekin. Aurrena ikusi nuenean titulua esan nuen 8. lurraldea bagenuen lehendik, diasporari izaten zitzaion. Baina gero, pixkatxoa gehiago pentsatuta, esan dut, eta ez alda gauza bera, interneten gaudenean ez algaude denok diasporan, edo olatzi galdetuz hori ere kalea alda, ez dakit. Egia dena da, hor komunikazio asko da bile da, euskeraz, beste hizkuntzetan, ez dakit. Gogoeta bat egingo digu orain Josu gain zuzen puntu hauetaz. Horrela. Eskerrik asko Andoni, eskerrik asko Euskaltzaindiari ere gaurko saio antolatzeagatik, eta eskerrik asko Patxi ere gaurkoa sustatzeagatik. Azken finean, norbaitek ere behar zuen hasia, ezta. Nik ez da gogoeta egingo, gogoeta azkenean Puntueus fundaziotik dator, gogoeta... Nik ez dut aipatu? Bai, hori da. Eluiar aipatu ezu, baina nik gaur Puntueusen izenean nago hemen. Hola nabarmen binde. Bai. Eta gogoeta Puntueusen aritzen garenon gogoeta bada. Eta gogoeta gaina, gogoeta abiatu horretikan, gaur hemen entzundakoarekin ere eman dit zer pentsatua, ezta? Goiz guztia euskarari buruz ari gara, komunikazioari buruz, sozializazioari buruz, normalizazioari buruz, globalizazioari buruz, baina internet 2 personek aipatu dute. Eta biak publikoak ziren. Iñaki Alegriak lehen, informatikaria, eta Iñaki Zabalbeitia, salseroa, beak bere burua definitu den moduan. Nik ere aipatuko dut, baina harrigarria egin zait, komunikazioaz hitz egiten denean, interneti buruz ez aritzea. Eta azkenean,
internet ez baitago hemen edoan. Komunikazioaz hitz egiten dugunean, nork ez dauka momentu honetan hau Patrikan. Eta nork ez dauka interneteko konexiorik bere Patrikan. Internet etengabe komunikatzeko erabiltzen dugun tresna da. Eta guk erabiltzen dugu, baina gu baino askoz gehiago gazteek. Eta gazteak euskararen erabilerari buruz ari baldin badira, zergatik ez dugu hitz egiten internetez. Eta zergatik ez dugu hitz egiten interneten egiten den euskararen erabileraz. Hori da gure gogoeta azkenean. Eta horri buruz hitz egiten dator, informatikari bezala, euskaltzale bezala eta saltxeroa bezala. Azken finean, bai, da informatikariok izan dezakegun kezka bat, eta agian, hemendik pasazeten guztiok hizkuntzalari edo soziolinguista zarete, baino, aprobetxatuko dut nik ere trampa egiteko eta soziolinguista baten hitzak ekartzeko. Andras Kornairen hitzak dira, kasu honetan, Andras Kornai hizkuntzalaria, nik baino beto ezagutuko duzuen oski, 2013an egindako ikerketa batean, Digital Language Death izeneko ikerketa batean argitaratu zuen emaitza da. Eta bere emaitzaren arabera, munduko hizkuntzen 5% baino ez da erabiltzen interneten. Eta bere ondorioa da, gainontzeko 85% desagertzera kondenatuta dagoela. Interneten erabiltzen den ez diren hizkuntzak desagertuko dira. Hori da, Andras Kornaik egin zuen ikerketaren ondorioa. Guk beti esaten dugu, lasai, euskara ondo dago, euskara interneten osasuntsu dago, hori da beti erabiltzen dugun diskursoa. Baino, hala da, badakigu hala dela, benetan uste dugu interneten euskarak presentzia osasuntsua duela, ikusten dugu, askotan entzun dugu interneten euskarak dauka 34. posizioa, edo ez dakizen bagarren posizioa, benetan hori da eta kaleko erabilerarekin konparatzen baldin badugu euskarak interneten duen presentzia hain ona da. Gu Puntu Ez fundaziotikan lantaldea martxan jarri bezain pronto egin genuen lehen gogoeta horixe izan zen. Jakin behar genuen interneten euskaren presentzia erreala zein zen. Jakiteko gure proiektua Puntu Eus noraino iritsi ziteken eta presentzia hori Puntu Eusen zabalkundea noraino eraman genezaken. Ondorioz, iaz Puntu Eus behatokia jarri genuen martxan, eta Puntu Eus behatokiaren bidez, hainbat neurketa egin genituen, jakiteko gure txikitasun horretan eta algenuen moduan, euskarak interneten zuen presentzia erreala zenbatekoa zen. Puntu Eus behatokia ez dizuet laburtuko, 2015ko emaitza guztiak eta txostenak interneten dituzue gure webgunean, eta Puntu Eus behatokiaren webgunean, behatokia.domeinuak.eus helbidean, baina Puntu Eus behatokiak datu esanguratsu bat eman zigun. Interneten erabiltzen den euskera 17% da. Edo beste modu batera esan da, interneten, Euskal Herrian, interneten argitaratutako webguneetatikan, 17% baino, ez du euskarazko edukirik. Horrek ez du esan nahi euskarazko dutenik edo euskara hutsez daudenik. Horrek esan nahi du, erabiltzen dituzten hizkuntzen artean, euskaraz edukiren bat dutela. 17%. 100 webgunetik 17%. Olatzek lehen aipatu dugu, euskararen kale erabilera 13%koa da. Esan daiteke, interneten euskaren erabilera ere paretsu dagoela, batzuentzat seinale ona izan daiteke, esatea, euskaren 13%koa baldin bada kalean, 17% interneten pixka gorago gaude. Nik uste dut, euskarak interneten izan beharko luken presentzia, kale erabilerarekin baino ezagutzaren pareko izan beharko lukela. Ezagutzarekin lotzen baitut interneten jasotzen dugun informazioa. Baino gaur hemen ari gara hitz egiten euskararen biziberritzeaz, euskararen erabilera kalean, behintzat nik jaso dudan mezua etengabe da euskararen erabilera, ahozko erabilera, kale erabilera eta bar, horri buruz ari gara hitz egiten, usten dut ezin dugula inolaz ere interneta ahaztu. Behintzat gazteak alor honetan inplikatu nahi baditugu. Eta hitz hauek ez dira nireak, Andras Kornaik duela 2 urte esan zuen, baina gure artean ere hau lehenago esana zegoen. Angel Lertxundik 2005an hau esan zuen. 2005an Angel Lertxundik aurreratu zuen euskarak
interneten irabazi behartzuela tokia benetan bizirango bada. Eta Angel Lertxundik hau Durangon hitzaldi baten bidez eman zuen, eta ondoren artikulu bidez argian argitaratu zuen, orduan ere aipatzen zuen gaur goizean hitz egin den zerbaitetaz, eta da transmisioaz. Transmisioa ez dela etxean egongo. Transmisioa beste eremu batzutara ere zabalduko dela, eta gaztek eta horrek transmisioa beste bide batzutatik jasoko dutela. Angel Lertxundik defenditzen zuen tesia, gaurko hitzaldi honei izenburu ematen diona, internetek euskararen 8. lurraldea izan behar duela da. Berak zioen, euskara bizirango bada, 8. lurralde hori konkistatu egin behar degula. Bueno, 10 urte beranduago 8. lurralde hori konkistatzeko daukago oraindik. Ari gara, baina diagnostiko hori ez da aldatu, eta ahalegin horretan ari gara. Guk uste dugu 8. lurraldeari buruz hitz egiten dugunean, ez gara diasporaz ari, interneti buruz ari baldin bagara, ezin degula ikuspegi geografiko batetik planteatu. Ikuspegi geografiko batetik planteatzen baldin badegu, 8. lurralde horretako biztanleak beste batzuk lirateke. Hau da, 7 lurraldetan izango genituzke biztanle batzuk, eta 8. lurralde horretara mugatuko genituzke euskal internautak. Nola baita esategatikan, erreserba digital bat sortzen ariko ginateke. Gure alegina da, eta Puntueusen eguneroko lanaren alegina dela esango nuke, 8. lurralde hori euskal gizartearen ispilu digitala izatea. Hau da, Euskal Herrian bizigaren komunitate horren islada digitala, islada bat interneten. Eta ispilu digital bat sortzen dugun momentutikan, informatiko horiok badugu tramparako ohitura. Askotan, oroitzen naiz, nahi informatika ikasketak amaitu, eta benetan informatika praktikoan lan egiten nuenean, aspaldi egin ez dudan arren, beti salatzen zidaten gauza batez. Informatikok esaten dezue, dena dela posible. Dena egin dezakezuela informatikoki. Bintzat trampa egin dezakegu. Eta uste dugu, ispilu digital batek trampa egiteko aukera ematen digula. Hau da, gogoratzen naiz, txikitan Igeldora jute ginean, eta hor bazeon ispiluen etxea, eta ispiluan begiratzen zinean, eta handiagoa, edo indartsuagoa, edo harritzen ginean, altuagoa ginen, potoloagoa ginen. Ispilu batek ematen digu aukera irudia aukertu, eta gure irudia indartsuago agertzeko. Katu honen irudia aurkitu nenean gogoratu nintzen Mikel Irizarrekin. Mikel Irizarri entzun izan diot euskara bere katuarekin konparatzen. Entzun nion hartan aipatzen zuen, bere katua arrisku egoera batean arrotu egite zela. Hilak arrotze zituela eta handiago ematearen itxura ematen saiatzen zela, ezta? Komunikazio digitalaren garaian interneten berdin egin behar dugu. Eta berdin egiteko kapazitatea daukagu. Azkenean, ispilu okertu dezakegu, euskararen irudia interneten handiago agertu dadin. Hizkuntzak bizirautena garrantzitsua baldin bada, eta hizkuntza bizirauteko interneten presente indartsu egon behar bada, guazen trampa egitera. Nola? Baditugu tresnak. Bat, Googlea. Hori ere reibindikatzea gatoz. Zenbat hizkuntza daude interneten beraien bilgune propioa dutenak, domeinu propioa dutenak. Gaztelaniak ez dauka, .es, eremu geografikoa da. .esek Espainiako estatua dirazte du, .frek Frantzia. .eusek euskal hizkuntza eta euskal kultura irudikatzen ditu interneten. Badira beste gutxi batzuk, baina pentsa, kasu batzutan ere, eta gaur hemen aipatu da Irlandako kasua, beste bi adibide emango dizkizuet, .escot gurekin batera abiatu zana edo .camry galesekoa, beraien hizkuntz komunitateen interneteko domeinuak dira, baina .escot domeinuaren, .escot kudeatzen duen domeinuaren webgunea ingeles hutsez dago. Ez dago beraien hizkuntzan. .camryren webgunea gaelikoz dago Google Translateen itzulpen automatikoa erabiliz. Pentsa, ze mailatan lantzen dugun hizkuntza, ze garrantzi ematen diogun interneti hizkuntza babesteko garaia. Guk ematen diogu. Guk usten dugu bilgune badaukagula, hizkuntza babesteko toki badaukagula, eta hizkuntza indartu eta sustatzeko toki badaukagula.
.eus erabiltzen duten webgunen 88% euskeraz dago. Euskarazko edukia dauka. Begiratzen badiogu gainerako domeinuei, bataz beste 120 azpiti dabiltza. .com dela erabat nagusi Euskal Herrian, 1,3 bueltan dabil. Euskaraz interneten aritzeko aukera ematen digu .eusek, eta gainea indartu dezakegu. Horrekin zen esan nahi dut. Momentu honetan, .eusen biltzen garen komunitate digitalaren gehiengoa, euskal komunitate digitala garela, baina .eusera erakartzen ditugun gainontzeko komunitateko kideak, gure eguneroko gizarteko kideak, kalean euskara erabiltzen ez duten kide horiek .eusera erakarriz, lortu dezakegula interneten euskarara erakartzea. .eusera erakarrita, inguruan euskaraz bilduta sentitzen badira eta behaiek ere bilgune horretako parte baldin badira, euskaraz egin dezaketela. .eus fundazioen mezua guk egin dugun gogoeta eta ona ekarri nahi eguna horixe da. 8. lurraldea konkistatu dezakegula, euskal biztanlegoaren euskarazko bersio digitala garatuz. Azken finean, ez dago euskara jakin beharrik interneten euskaraz aritzeko. .camrikoak demostratzen dute, Google Translate erabiltzen dute galesez aritzeko, baino baditugu beste tresnak, baditugu benetako euskarazko edukiak sortzeko tresnak, lehen aipatu da bi gurpilen eredua, ezagutza eta erabilera, eta horiek lotuz interneten komunitate zabalago lortu dezakegu. Uste dugu, euskararekiko konpromisoa duten norbanako eta erakundeak digitalki konpromiso horretara erakartzea ezinbestekoa degula. 17% tasa hori gainditu eta euskara 5% multzo horretan lotzeko. Azkenian, lortu nahi badegu euskara 5% horretan egotea komunitate indartsua behar degulako eta komunitate indartsu horri begira jarriko dira interneten indartsu diren, Google, Facebook eta bar, benetan euskarari ere dagokion presentzia hori emateko eta errealki euskara izan dadin 34. edo dagokion tokia izan dezan interneten. Gu .eus fundaziotik transmititu nahi dugun gauza bakarra gaur hemen, Euskaltzaindiari eta elkartu garen eragiloi da, prest gaudela erronka horri heltzeko, prest gaude komunitate digital horri indartzeko, .eusera erakartzeko, eta lankidetzarako prest gaude saio horretan eta hildo horretan lan egin nahi duten eragile guztiekin, elkarrekin 8. lurralde hori konkista dezagun. Hoixe da gurea. Mila esker. Eskerrik asko Josu, zure azalpenagatik, eta hauen txanda, galdera egin nahi dituenarentzat, edo iritzia saldu nahi duenarentzat. Bai, eskerrik asko Josu. Benetan, ni etxauten nintzen norbaitek aipatzea, benetan zareak gaur egun Euskaren normalizazioan daukan garrantzia, ez? Baina, bueno, eta aipatu dituzun datuei behiratuta, ez da? Apur bat fijatu zara weben garapen hortan, ez? 17% aipatu duzu. Nire ustez, Euskararen normalizazioa, Euskararen erabilera eta batez ere gazteengan ipintzen baldin badugu harreta, sare sozialetan dago. Bai? Eta nire susmoa da, momentuz gutxienez eremu hori ez dugula ikerketa guztiak esaten dutenaren arabera, ez dugula irabazi, nik uste dut hor aipatu beharko litzatekela harreta puntu horretan daukagula neurri handi batean. Eusko Jaurlaritzak argitaratu du Gazteen argazkiak txostena 2012an, eta agerian geratzen da txosten hortan, gazteek erabiltzen dutela interneta 90%an sare sozialetan aritzeko. Beraz, WhatsAppa, Facebook, Twitter, eremu horiek, Instagram, horiek direla benetan bere erabilera eremuak. Gauza litzateke benetan zarean nola normalizatu eremu horiek. Eta zer ronka planteatzen zaizkigun hor. Ez zalantzari gabe garrantzia du web
webean egon daitezkeen euskarazko zerak, web guztiak eta orrialde guztiak, baina nik uste dut garrantzi gehiago duela, batez ere gazteen ikuspegitik begiratuta sare sozialen eremua. Bai, erantzun azkar bat ni erabat ados nago horrekin, eta egia esan da, behatokian guk ez dugu gaitasunik izan sare sozialak aztertzeko informazio hori ez delako publikoa. Twitterren kasua bai eman dugu, Twitterren euskararen erabilera zein dan, umap.eus proiektuko datuak erabiliz, eta horiek hor daude. Baina, beti daulako baina bat, sare sozialen eremuan gazteek euskaraz aritu nahi badugu, gutxienez eremua euskaldundu behar diagu. Hau da, lortu behar dugu nagusi diren sare sozial horiek euskaraz aritzea. Facebook euskeraz egotea, Twitter euskeraz egotea, Google euskeraz egotea, WhatsApp euskeraz egotea, horiek guztiak euskeraz egotea, behaiek ere gutxienez, behaien testu ingurua euskalduna izan dezaten. Bultzatu behar ditu horretarako. Zergatik dago Twitter euskeraz edo, zergatik dago Facebook euskeraz? Komunitate digital baten presioa jasotzen duelako. Komunitate digital bat aktiboa delako interneten. Euskararen komunitate digitala. Arazoa da, euskarazren komunitate digitala aktiboa dena interneten pixka bat Mikel Elizarren katua dela. Hau da, oso komunitate digital txikia da, itxura arroa duena, zarata handia teatzen duena. Lortu behar duguna komunitate digitala handiagoa, benetan nagusi diren, gero eta monozentrikoagoa da internet, nagusi diren sare horiek, sare sozial horiek, euskaraz aritu daitezen, eta gutxienez gure hizkuntzaren eremua sor dezagun. Gero erabiltzaileengan eragin beharko dugu, noski, baina behintzat eremua markatu behar diegula usten dut. Besterik? Nekatuta zaudete, Nagoseak. Bueno, nik aldertxo bat bakarrik. 8. lurraldea konkista dezakegu Julian Jantzirik gabe? Barkatu. Bai, barkatu, Nik uste hor bat dagoela gabezia bat, gabezia fuerte bat, adibide bat aipatzearren, ez da. Nabigatzaileen barne konfigurazioa, ez interfeiza, euskaraz jartzearena, euskaraz lehenestea, hizkuntza bezala, hor oso euskaldun gutxik da ekite komenigarria dela. Eta ari naiz aipatzen Euskal Adarreko ikasleak, unibertsitarioak adibidez. Euskal Bar, Mozilan oso lagungarri den apori, ikasleek, Euskal Adarrekoek, ez dute ezagutzen. Eta, dauden baliabide horiek ezagutu ezean, erabilera eskasa, ez da? Eta horrek dauka beti efekto biderkatzailea. Azkenean, errementa horiek guztiak erderaz direla. Eta nik uste, zentzu hortan, aleginak egin dira Euskal Barrekin edo nabigatzaileen konfigurazioekin, baina ez dira erabatekoak. Eta aipatu bezala, bi adibide horiek Euskal Adarreko gazteekin. Besterik? Kito? Bukatu da. Eskerrik asko. Arratsaldeon deneri. Pascal Indo, personaia ezaguna da, Donibaren Loizunen sortua, Baigorrin bizi. Bere burua Euskararen eta lurraldetako hizkuntzen aldeko militantea definitzen du. Alabairan, Seaskako lehendakaria da, eta gainera, Frantzian, murgilbide eskola guztiak federatu dira, diuan bretaineraz, Brezola
katalaneraz, kalandreta oksitaneraz, ABCM alzazieraz, sehaska, beraz euskaraz, eta eskolim elkarte bat antolatu dute. Eta eskolim mortako elkarte burua da Pascal. Gainera, ofizioz artista da, musikaria, autorea, eta ZK elkartearen edizio eta diskografiaren zuzendaria. Beraz, euskal gintzaz, kultun gintzaz, murgildua da. Eta orai Euskal Konfederazioko kidea ere bai. Orai gaiarat hurbiltzen ari gara, Pascalindok lan egiten du Garapen Kontseilua. Garapen Kontseilua da, iparraldean, gizarte zibileko eragileak biltzen dituena, gauzen nolazbait aurreratzeko, eta horre Pascal lehendakari orde da. Beraz, orenak eta orenak pasatu dituzue, Euskal elkargoa deseinatzen, orenak eta orenak pasatu dituzue, hizkuntz politika bat eraikitzen, orduan, 20 minuta bat dituzu, hor, eraiteko, 15 minuta. Bat dituzu, beraz, 15 minuta bat dituzu, beraz, eraiteko, datorren urtarrilaren lehenean, ze mirakoilu gertatuko den iparraldean, eta bestalde, elkargo horrek, ze bihurgune baikor ekar dezaken euskarari buruz. Zuri hitza, Pascal. Eta laurden batez hori dena. Ni nizalarik haintxe urkalakarrienetarik bat. Beaz, Ipar Euskal Herriko egitura berria eta euskararen bihurgunea hau zen nire gaia, eta johatu behutana. Ikbigia da, iparraldean ez gira normalizazio edo erabilerari buruzko debatetan, ez gira bat ere hortan. Guk iztunak berritugu, beaz, aurrak egin eta euskaldundu. Ez dugu bertzerik egiten. Ipar Euskal Herriko egitura berria eta euskararen bihurgunea. Berikartuko ditut bakrik bi hitz lehenik, oinarrizkoak, herria eta hizkuntza. Horretzizte, Salvadorren olerki eta bertso ederraz, herria da gorputza, hizkuntza bihotza, berez ez doatzinak. Beaz, nik lehenik hizkuntzari buruz emaen dut bizpairu datu iparraldekoak, nola dakizuen bezala iparraldea ezagutzen duzue, Hendaian hasten da, Baiona ingurun bukatzen, eta beti zoazte normalean bizikletarekin landesetara denbora pasatzea. Baina behaz bi Hendaia eta Baionaren erdian eta eskuinean den mendigune hortan, badira jende batzu, 300.000 gira gutiora bera, eta gaur egun 51.000 euskaldun, euskaradun. Ginelarik ez dela hain aspaldi 60.000. Beaz, aipatuko ditut lehenik hizkuntzari buruz zertarako hortan gira. Lehenik Frantzian bai gira Hendaiatik goiti omen. Eta Frantziak ez ditu legez ezagutzen tokiko hizkuntzak. Edo manera harin batez bakarrik, konstituzioan den 75 bat artikuluari esker, kasu frantsesa naiz, les langues régionales appartiennent au patrimoine de la France. Jena baita, gure frantziaren ondarean direla gure hizkuntzak. Eta hori beraz 2008tik goiti sartua da. Problema da, kasik ogoi bat lehentxao sartu zela bertze artikulu bat frantses konstituzioan erraiten zuena, la langue de la République, le français, jena baita, errepublikaren hizkuntza frantsesa da. Eta hor, bada talka bat bien artean. Jena baita, euskara gehiegi aipatzen balin badugu, edo nahi balin badugu erabili gehiegi, beti erraiten kote, errepublikaren hizkuntza frantsesa da. Eta horrek, Eurokartaren sinatzea egina baita, baina ratifikazioak ere ez du onartzen. Ara nunbait, eta ez da utziet kondatzen, naiz eta Mexiko luken hemen oren bat egoitia, frantses diputazioan erraiten diren gauzak hizkuntzeri buruz hartu eta komentatu gure artean, badira txisteak, benetan, ezke, ja humoristak dira ongi pagatuak Frantzian jakintzazue. Beaz, hori zen guti gora bera,
kontestu legala. Hizkuntza, atik iparraldean, gizarte zibilaren lanaren ondorioa da kasik osoki. Ez dut arrasola erraiten al, nola largoita malautik goiti gure erakasleak frantses estatuak pagatzen dituen hein handi batean, baina nik beti diot, erakasleak pagatzen dituzte euskaraz aritzeko, baina ez balire euskaraz aritzen, berdin pagatuko zituzten frantsesez aritzeko ere. Ogoi eta bost aurrek behar baitute erakasle bat egin aintzinean. Beaz, kantitatiboki berdina da, ez da inbertsio gehiagorik, gauza bakarra da lortu dugula guk, beaz, gizarte zibilaren lanatik, lortu dugula erakasle horiek euskaraz lan egin dezaten eta euskaraz erakas dezaten. Beaz, egia da, azken urteotan EP-rekin egin dugun lana ikaragarria izan dela. Hor zer da EP, Euskararen erakunde publikoa. Guti gora bera, EP da gauza publiko bat, barnean dira frantses estatua, Akitania, departamendua, eta iparraldean existitzen den gauza bakarra, erran baita, hizkuntza eta euskal kulturaren aldeko sindikata. Zertako erraiten dut bakarra, nola lurraldearen arabera, egitura bakarra dugu lurralde, iparraldeko lurralde osoa hartzen duena. Ez da egia, bada bigarren bat, deitzen da bilta garbi eta da basuren biltzeko beste egitura sindikato bat. Beaz, euskara eta basurak dira egituratuak diren bi gauza bakarrak iparraldean. Ez dakit lotu behar nintuen gaur irriteko baizik. Baina nala da. Usten dute Ramon doi bat krispatua, baina egia da. Hala ere, gizarte zibilak sekulako lanak eraman ditu azken urteotan. Nahi dut azpimarratu eta azpimarragarria baita, hezkuntzaren inguruan, saskak egiten du lana biztan dena hor dela, baina ez gira lanean ari bakarrik, eta badugu hiru sareta deitzen den egitura bat, hortan direlarik Euskalaziak, behaz Kristau eskolen buraso elkartea, eta bigabai eskola publikoen burasoen elkartea ere, eta denen artean, D-ereduaren edo mugiltze ereduaren bultzatzaile gira, denen artean zertarako, hor ere ez da baitez bada hemen bezala, Saska guti hori bera 110 eskolatzen ditu, badakigu 130 goiti eskolatu beharko gintuzkela D-ereduan hizkuntza pixka bat berriz bultzatzeko, beraz laguntza eske ari gira sare guzietan eta ez dezagun lan hori bakarrik eraman. Badira gaur egun Kristau eskoletan 18 klase edo eskola 10 eskoletan aritzen direnak bakarrik euskaraz, eta gutik daki hori, banan iparraldean bada esperimentazio bat Frantzian niun egiten ez dena, eta badira 7 eta 9 arteko eskola publikoak ari dira ere murgiltze ereduan 10 eskoletan. Azpimargarria da, nola nunbait lan hori egiten da esperimentazioaren babesarekin, baina ez legearen babesarekin. Euskara eta hautetsiak gaur egun, Euskararen kontrako eraso argirik ez da gehiago, jaiten alda. Frantzian entzuten aldirenak ez dira Euskal Herrian entzuten. Zaie, galdu dut nire bai. Iparraldean bederen lan hori eraman da eta nunbait borroka hori irabazia izan da. Hemengo partido batzuen gandik edo Frantzian entzuten aldiren gauza batzuk ez ditugu gehiago entzuten iparraldean eta kontrarioa ere batzuk naiz eta gauzak egin Euskararen kontra erraiten dute alde direla eta kasu oso ezaguna da Ziburuko auzapezarena joan den urtean Euskararen alde ari zela ikastola ez egin nahian. Badira holako gauza bitxi batzuk, baina hain importanta da eta hori irabazten ditugularik borroka batzuk, onda ere gure buruari erraitea, hau irabazi dugu bederen. Herriari buruz, behaz hizkuntzaren itzuliak indut gutiora, herriari buruz, iparraldeko erresuma ezagupenik ez, hor ere,
departamendu erdi bat baizik ez gira. Pirineo Atlantiken parte bat gira. Eta ez dugu bertze egituraketarik. Lehen bazen bat, PI deitzen zena, zen gauza administratibo pixkat bitxi bat, eta sortu izan dugu bai garapen kontseilua eta bai hautetxien kontseilua hori esker, baina gaur egun hau ere ez da gehiago. Edo bada, Euskal Herrikoa, baina hor ere, salbuespen bat da, lege hori desagertu bai baita. Beraz, garapen kontseilua aipatu baitut eta hautetxien kontseilua, zer dira bi egituraketa horiek. Begutikura bera, 80 hamarkadan iparraldeak behar zuelarik egituraketa bat, 81ean Mitterrand presidentak proposatu zuen departamendu bat bilakadadin iparraldea, eta tokiko hautetxiek, tokiko jauntuek, argi erraiteko, ukatu zuten proposamen hori, Euskaldun egizela, ez zuela balio, untxaginen frantses bezala, eta bertze. Hori ere, ahapatuko duzue, simptomiak dira Salvadorren bertsu berdinean, untxa kondatuak dira. Beraz, 85 urte horietan, zerbait egituraketa behar zela, proposatzen da, elkarte bat egitea gizarte zibilarekin, eta bertze elkarte bat egitea hautetxiekin, eta bien artean iparraldeko gero bat, hausartzen gira gu erraitea politika bat ere, sortzea egitea. Hortigoiti, 3 kontratu izan dira estatuarekin eta bar, eta garapen bat izan da ere, iparraldean hori esker, egituraketa hori esker. Eta ez da dudarik, bat direla ondorioak Euskararentzat ere. Zertarako, sinpleki, garapen kontseiluak biltzen zituen gizarte zibileko hainbat eragile, hautetxiak ere bahne, eta hori importanta da, nunbait iparraldean egituraketa bat, gira hainbat elkarte, kasik elkarte, enpresa, sindikat, denak hor gira, eta badira ere, 18 hautetxi, badira administrazio guzietako eta buruak eta bertze. Beaz, administrazioa, hautetxiak eta gizarte zibilak badugu iparraldean egiturak eta tresna bat garapen kontseilua deitzen dena. 550 garapen kontseilu badira Frantzian, biztan dena, bakar bat bada hola egituratua dena, iparraldekoa, zertarako, erantzuten baitzuen, eman nahi ez zuten tresna bati. Ez zuten eman nahi egituraketa espezial bat, instituzio donik dakita zer, eman dut elkarte bat, baina elkarte hortan eman ditugu nahi ginintuen guziak. Horren ondorio zuzena da EEP, Euskararen erakunde publikoa. Eta beraz, erramunek ahalko luke kondatu nola pasatu den biziki interesgarria baita EEPren txojera ere, baina gaur egun, bertze etapa batetarat pasatuko gira, seur da, naiz eta majoritate handi batek, guti gora bera, bierenak iparraldean ELEP, EPCI edo mankomunitate handi baten alde gira, 158 erriko mankomunitate handi bat, erri bakar bat bilakatu ginateke hola. Bierenak hortan dira, eta azken erena, guti gora bera, naiz eta erraiten duen hori baino gehiago nahi duena, hori baino pixkat gutiago nahi du, baina beti bezala, pixkat komplikatua da eta korrupilatsua da. Hala ere, ELEP horrekin, antolakuntza bakar horrekin iparraldean, zer aldatuko da? Ebe sinpleki lehen da lurralde bat ukanen dugula. Iparraldea lurralde fisiko bat bilakatuko da administratiboki. Eta muga bat maiten alko da, hemendik goiti gure inguruan. Nik mugak ez ditut baita ezpada maite, bidasoarena doi-doia kentzea lortu genuen, baina berriz eman behar dugu bat, justu erraiteko, gu hor gira eta hortan dira gure limiteak. Baina esitituko da iparraldea eta gure 3 probintzi historikoak lotuak izanen dira hortan. Badu bere interesa, nola doi-doia urtuak ginen endaiatik Limogeraino doan eskualde batetarat. Argi-argia da, Austria bezain bat haundia, 6 milioi jende eta biztanle, pentsazazue guk 300.000 zer pixatuko ginuen erremu zabal hortan.
argi eta garbi, Limoges, Parisetik urbilago da, Bordale baino, behaz ikusteko pixka bat ze eremua duen gure provintzia. Guti gora bera, da Euskadik hartu balu Castilla Leon, guti gora bera, kasik, osoki, eta hau da gure eremu berria guain. Argi-argia da, baina hortan gira. Behaz, zer bilakatuko da gure lurralde tipia gauza handi hortan, EBB bederen mankomunitate bat, EPCI bat bilakatuko da, eta existituko gira. Hortan, biharko galdera handiak dira, banan ditugun betiko tresnak zer bilakatuko dira, Euskararen erakunde publikoa, Euskararen kultur erakundea, Euskal kultur erakundea, eta hainbat egitura. Egia erran, gaur egun eta da Garapen Kontseiluaren parioa, ez gira sobera beldur nola eginak izanen diren gauzak. Sinpleki zertarako, bada 20 urte lege guztiak gure kontra direlarik lortzen ditugula gauzak, zerbait egitura emaiten bali mazauku, zerbait gehiago eginen dugula tresna horrekin ez dugu dudarik. Baina horrek erakusten du ere, guk ere pausatu behartu ditugula gure burueri hainbat galdera. Nork asmatuko du biharko hizkuntz politika? Zer faltako zaio biharko egiturari aintzinatzeko? Eta abar, eta abar, eta abar. Badira galdera hainitz, eta egia erran gaur egun galderek gaituzte nunbait beresten iparraldeko egitura eta aktoren artean. Baina erantzunak etorriko dira, bat bertzearen ondotik. Problema da gaur egun galderen eta zerrenda egiten dugula, ez da, baitezpada orain momentua galdera guzieri momentu berean erantzuteko. Banan hartu beharko dira galderak eta erantzunen dugu. Beaz, gaia zelarik Ipar Euskal Herriko egitura berria eta Euskararen biurgunea, behar bada da Euskararen egiturak eta berria eta Ipar Euskal Herriaren biurgunea, ez dakit txusen, nik hasteko badakit ez direla berez, herria eta hizkuntza. Labur egin dute, arrazue, nola behin ez da gertatu hori. Galderarik batera, iparraldeari buruz, ala gauza guziak argi dira. Lasai, galderak hartzen ditut eta biak erantzune. Zein dira EPCI hortik kanpo geldituko dienak, zein dira, eta haman komunitatik kanpo geldituko dienak eta eskatu dutenak kanporatzea, amikuse bezala. Amikuse ez da kanpo gertatuko, nola guain seurra da prefetak... Bortxatuko dute? Ez, prefetak ukatu baitu eien proposamena. Guti gora bera, amikuse da Dona Paule ez baitzen arrasados egiteko manerarekin, proposatu zen biharnoarekin lotzea. Eta prefetak ukatu du, ez du prefetak ukatu, d'ailleurs, biharnesek dute bozkatu horren kontra. Jana baita, biharnesek ez dutela nahi amikustaren lotzeari. Ez dakit arrasona den. Aldiz bada erri bat kanpo geldituko dena, eta ni bezen bat dakizu hori, eta hau eskiula da. Eskiula, kanpo da jadanik, baina historikoki olohueko... Eta segiten da angelu eta biaritzekin? Sartuko dira, ez da polemik. No, egina da. Prozesua, piskat komplikadua da, ez dakit mesiduen hemen esplikatzea, baina prozesua da, erri bakoitzak erran behar du, bai ala ez nahi duen lotu hori. Gauza da, eta hor prefeta ikaragarri, nola, jakin behar da. Gure alde dela. Jakin behar da, hori da harri-garriena, behingoz Euskal Herriaren minimotasun hori lortuko da estatuaren, jena baita prefetaren laguntzarekin. Jena baita ikastolari buruz ari gira pelea utxean egunero, baina gai hori buruz ari gira eskuz esku lanean, behaz, ni posteniz. Behaz, prefetak hartu duen zerbait legean da bakarrik, normalean bi erenak behar direlarik, bakarrik erdiek dute bozkatu behar alde, erdiek eta biztanlearen erdia errepresentatzen duten erdiek. Behaz, guti hori bera, ez dute janen irabazia dela, ez da irabazia.
lortu beharko den zerbait da, baina lorgarria da. Eta Miarritze eta Angelu eta Bertzek sartuko dira bozkatzen balin bada alde. Beste galderarik bada, ni bat banuke. Zuen eztabaida horietan, aipatu duzue, eskolerria, Ipar Eskolerria, esperientzia eremu bilaka daitekeela, salbuespen arau batzuekin, hori proposatu duzue, zer zen horren mamia zuen duen? En fait, hor nahi bauzu bada, egiturak eta berri hori da loa notre deitzen dena, azken hilabete horietan bozkatua izan den lege berri bat Frantzian. Baina jakin behar da, bada 8-10 urte oain, martxan dela bertze lege bat, eta da esperimentazioaren ahaltzea. Erren baita nunbait, leku batean, nahi balin bada zerbait entxeatu ikusiz interes komunean dela, ebe entxeatzen aldira, albezen bat gauza hainitz. Eta adibidez, EP, hortan da jadanik. Eta guk gaiten duguna da, nunbait, behar bada, iparaldean, entxatzen alko genituzke, ebe gauza guzietan esperimentazioak eramaitia. Adibidez, zertarako ez, ontsa galdeitia. Hezkuntza frantses eta Pariseko almen bat delarik, ebe zertarako ez, delegatu EPCI hori badakigu, adibidez ez dutela onartuko, baina galdeginen ditugu ahalik eta gauza gehien. Jana baita, nunbait, nahi balin badugu gure herrialdea autonomikoki kudeatu, frantses legeak baditu behar direnak. Esperimentalki ahal da. Gero esperimentazioaren nola ezan, iraupena zonbat urtekoa den, ez dakit nik hartzen balin bada grekiak filosofo bat, oaindik ari gira bere esperimentazioak tiratzen, behaz, 2000-5000 urte izaiten alda. Guti gara bera hori da estrategia bat, eskumen gehiago ukaiteko, eta legeak almentzen dituenak. Besterik? Mil esker, Pascal. Mil esker zuei. Labur egingo dugu, ezkero ja jendea nekatuta egongo baita. Euskaltzen buruak egon behar zuen hemen, baina ohera joan da. Beraz, aurreko batean goizean Donostian izan ginen, Euskaren Historia Sozialaren egitasmo horretatik eratorritako lan bat aurkezten, gero Nafarroako bidea hartu genuen, eta gero nonbait bidean oztu egin zitzaigun. Nola nahi ere, lehenbizi, etorri zareten guztioi, eta internet bidez segitu duzuen hori gaurko jardunaldia eskerrik asko, Sustapen Batzordearen aldetik. Barkatu aurkezpenak eta prestatu duzuen guztioi, badakit zorro hartu zaituzte dela, eta badakit baten bat estu eta larri ibili dela bere aurkezpenarekin. Baina, ala behar zuen, hain zuzen ere gure asmoa zelako alegita gehientsuenen ekarpenei lekua egitea. Hasieran esan dugun bezala gure asmoa etzen gaurkoarekin edo gaurko saioarekin birari edo eztabaidari amaiera ematea, baizik eta eztabaida abian jartzea. Beraz honek segida izango du etorkizunean. Esan horrezaz gainera, arratsaldean, bai hemen baliatu diren aurkezpenak webgunean eskura izango dituzuela, eta horrezaz gainera, aurkezpenak eurak ere hor izango dituzuela, alegia ja zatika, eta beraz nahi duzuena, eta nahi duzuen eran, eta pazientzia, eta gogo, eta bizi handiagoarekin segitzeko modua izango duzuela etorkizunean. Sagrario Alemani, Sustapen Batzorde buruari zaman aurretik, pixkat goizean esan dudan esaldi batekin, amaitu nahiko nukenik. Sustapena edo Euskararen sustapena ez da kontu arrotza Euskaltzaindiari dagokionez, nik uste dut iraganari begiratzen baldin badiogu.
ez da Euskaltzaindiak ez du bakarrik bere baitan hizkuntzaren batasuna hartu, baita ere euskararen sustapena, eta bere oso egoera zailetan hain zuzen ere aterpe izan zuten ikastolek, alfabetatze mugimenduak, gero ondoren alfabetatze euskalduntzen mugimendua bilakatu zenak, bertso txapelketek, DB tituluek, hainbat materialek eta abar. Alegia hor oso giltzatua dagoen errealitate bada Euskaltzaindiaren zereginetan, eta gero elkarte eta erakundek euren zeregina eta euren indarra eta euren presentzia areagotu gala, hori hain zuzen ere elkarte eta erakundeen esku, bai herri erakunden, baina baita ere elkarte erakunde askoren esku geratu diren zeregina dira. Euskaltzaindiak beraz gonbita bati edo eskabide bati erantzun nahi izan dio, baina esan bezala Euskaltzaindiak ez du aurrera begira bide hau bakarrik egin nahi, egin ahal izango balu ere ez du bakarrik egin nahi, eta beraz hizkuntza kontuetan aurrera bide eta bizi berritze indar handiagoz ekin nahi baldin badigu etorkizunean ezinbesteko izango da denon laguntza. Euskaltzaindiak gaurkoan bezala etorkizunean ere Plaza Barriko areto hau eta Euskaltzaindia bera, Euskaltzaindiaren ateak eta leihoak irekia ditu horretarako. Denon lana ere eta denon ahalegina ere nahikoa ezpaita izango nahi baldin badugu eta etorkizuna irabazteko aukerak izan nahi baditugu. Eta guztioi eskerrik asko eta sarrero alemani emango diotitza. Bai, segurazki asperturik ez, baina nekaturik eta gozeturik bagaude dagoeneko. Horregatik, lau hitz bat hemendik aterako garela uste dut denak ere indarturik irabazteko. Nahi hori genuke behintzat, balio izatea gaur egin dugun saio honek, hemen entzun ditugun proposamenak, kezkak, galderak, horri erantzuteko ere hausnarketarako bidea izan dezagun. Lehen esan digute ekin eta hausnartu, eta nik uste dut horixe gu bakoitza ari garela euskalgintzako arlo batean edo bestean lanean, eta hemendik aurreare horri ekin beharko digu eta gaur entzundako egin dizkiguten proposamenen inguruan hausnarketa egin. Eta besterik gabe bazkaltzera joateko gogoetan gaudenez, eskerrak eman guztiei, parte hartu duzun guztiei, bereziki txostenak prestatzen zuen gogoetak ona ekarri dituzuenei, eta baita moderatzailei ere batzutan ez baita erraza izaten jarritako aurretik jarritako ordutegiari eta eusten. Orduan guztioi eskerrik asko, eta bukatutzat emanen dugu, lehen uste dut esan dudala, heldu den urtean segituko dugula hausnarketa honekin eta Euskaltzaindiaren mendeurrena zela barkatu, bezperetan egonen gara, oraindik ez da mendeurrena izanen heldu den urtean. Besterik gabe, agur.